Login Lab kooperatibak eta Arizmendia Riedaren Lagunak elkarteak bigarren akzion jardunaldia antolatu dute, balio kooperatiboez motivazioaz eta lidergoaz hausnartzeko. Antolamendua betitzen dugu iguala, bloke desberdinetan. Lehenengo jendia motibatu eta purtsu bat euren atentzioa ere piztu. Motibatzia jendia, batiba jende gaztia, sorpresa izan da jende heldua egondanean eta ikusi deunean askotan jende heldua asko saskarro sartzeala dinamika desberdinetan ezautzez ditugun dinamiketan gaztia baino. Jende nausixaekin eta ikustia ze pres dazen da, ni bai gurot, eta ze ondo, Talde baten juntatzea bai gazteok, bai helduok. Iten do gauza askoze igual zoro izatea, eta ideia zorotatik ateatzen da azkenen gauza onak askotan. Goiz aurrera joan ala, partaideek motivazioa eta ekintzailetasuna izan dituzte hizpide. Gero itxen duguna da lantaldiak. Gero, datozte ponentzia, datozte ekintzaileak, konak hori mai inguruko elkarrizketa bat, eta gero bukaeran dotora simuniain, bere ogibide ekintzaile, hori esperientzia kontaukona. Gaztiak motibatzea behaien motorra bilatzea. Nik uste motivazioa etortzen dela konbikzioarekin batea, norbeak garbi dakanean hautatu duen bidea edo topatu duen konponbidea. Azkenik, bertaratutakoei aholkuak ere eman dizkiete ekintzailetan jardun eta garaitzaileei aurre egiteko. Nire aholkua beti da jarraitzia zure motorra, eguneroko motorra. Gauza txikitatik hasten da, baina batek daki nora helduko zaren, orduan. Erdi garbi ikusten baldin bazu, heldu inberdiozu, ia hortikan aurrea zehateatzen den, zertan amaitzen den. Inporta gabe, motor hori, aldan, ez dakite, produktiboa, aldan fijua, lana eukiko aldeten horrekin. Krisi garaia da, oportunidade garaia, zeugain, ez dakau ezer galtzeko eta dana irabazteko.